Vale, muchísimas gracias. Espero que hayan entrado ya todas las personas. Quería empezar mis palabras proyecto más destacado en el ámbito deportivo. Proiektu nagusia aipatu gure kirol asman. Hau da gure proiektu egokiena talde femeninoa. Erreginaren kopa, titulo bikainare gure klubarentzat. Eta egia esan, titulu honek merezimendu handia du, final bikaina izan da, eta garai bat ere hartu duena emakumezkoen futbolean. Eskerrak eman eskei, brotxe, urrezko brotxe zoragarria izan da ibilbide oparo baten barruan. Eta gainera titulu garrantzitsua izateaz gainera bultzada handia ekarri zuen futbol kluba bultzatzeko, batez ere emakumezkoen futbolean dugun konpromisoari begira. Gainera tituloai sari bada, lan egin duten pertsona guztientzat eta onena eman dutenak kirolau nek aurrera egin dezan emakumezkoen futbolean. Nik uste du sari badela, Alpatz Berdainorga, Oiartzun futbol taldeak lehen mailen egon direnak eta beste batzuk Mariño adibidez gogoratu emakumezkoen futbola baita ere lan egin duten pertsona guztiak hori horrela izan dadin, errealitate bat izan dadin eta aurrera egin dezagun. Eta zentzu horretan gainera beste irudi bajarri nahiko genuke. Emakumezkoen jokei taldea. Dakizuen bezala, jokei taldeak lehen aldiz jokatu zuen Europako Kopa Amsterdamen. Galdu egin zuten, baina pozik jokatu zuten. Eta emaitza pozik hartu zuten. Uste dut mugarri zoragarria izan dela. Liga irabazia zuten aurreko urtean eta Champions Leaguean parte hartzea emakumezkoen jokeian benetan poz handia izan zen guretzat guztiontzat eta uste dut ilusio handia izan zela final hori jokatzea naiz eta ez genuen lortu irabaztea, baina horren hala ere aitortza ere jokei taldeari. Beraz zorionak bi emakumezko taldei eta esan oso harro gaudela lortu duten guztiagatik. Gainera esan nahi nuke bi taldeen izenean harro gaudela Donostian emango diolako jokei taldeari urrezko danborra eta emakumezko futbol taldeari. Arro gaude, aitortza handia delako bitaldeentzat eta gainera frogatzen duelako Real Sociedadek aktiboki parte hartzen duela Gipuzkoaren eraldatze sozialean. Oso pozik gaude sariarekin eta egia esan espero dugu ospatu egin arro ospatuko dugula maitasun osoz urtarriaren hogeian eta gainera poza handiz hartuko dugula gure bizi osorako. Orain hitz egin nahi nuke pertsonei buruz. Urrengo, esango ditudan urrengo hitzetan. Batzar nagusi honetan, duela egun batzuk errepasatzen ari nintzela, beste urte batzuetako hitzak, 2014an esaten genuen, bi erronka nagusi genituela futbolak eta klubak aurretik. Lehenengoa zen, telebistaren eskubideak zentralizatzea. 2015 urtean indarrean sartu zen telebista zinemaren dekretua eta egia esan arrezkero liga indartsuagoa da, hobeto egituratuta dago eta gainera egia da berdindu egin gaituela klub guztiak. Bigarren mugarria, bigarren erronka nagusia komentatu genua 2014an ez da bai dutu gintzen 2015 urtean eta batzar nagusionek 2015an onartu zuen aurre egingo zitzaiola garai hartako anuetari gaur egun realearena eta diru kopuru bat onartu zuen birmoldaketa hori egiteko eta benetan uste dut erabaki batzuk etorkizuna aldatzen dutela eta batzar nagusiak erabaki hori hartu zuen 2015 urtean berrikuntza horri aurrekingo geniola horrek eskatzen zuen alegin guztiarekin eta horri esker gaur esan dezakegu handiagoak garela, indartsuagoak garela eta konprometituagoak gaudela esateko gardenki bajarri nahi nuke eta esan 34.900 bazkide gaudela realean. Ito eto mugarri historikoa da kontutan hartzen baldin badugu nondik gatozen eta zenbat bazkide ginen orain dela gutxi. Pertsonek ematen dute indarra gure klubari eta horregatik oso harro gaude lortu egin dugulako bazkide kopuru hau.
Laurogeita marreko hamarkadan atotxa utzi genuenean gure etxe berrira joateko anoetara, hamarkada lori hartxuen aizen genuenean gure kirolarloan, gure helburuetako batzen 20.000 bazkide lortzea. Batzuentzat erronka ezinezkoa zen, eta gaur berretxi dezakegu 34.119 bazkide garela realean. Gustatuko litzaitake zuei azaltzea gure bazkiden banaketa. Urrengo pantalla ikusiko dugu. Hasiko naiz esaten, 2017ko ekainean, birmoldaketa hasi aurretik, 24.788 bazkide ginen. Gutxi gora bera, 9.500 lagun berri dira errealeko bazkide birmoldaketa hasi zeneten garaia hartako anoetatik eta gaur egun realearenatik. Gustatuko litzaiteke zuei erakustea? Zuei erakustean grafika hau. Gris ilunari erreparatzen badio zuei ikusuko duzue gure bazkiden banaketa anuetako erreforma egin aurretik. Eta urdinez dugu bazkiden banaketa berrikuntza egin ondoren, realearen egin ondoren. Hain zuzen ere, bazkiden kontabilizazioa joan den abenduaren bostean, hau izan zen. El marra berdea ikusten baduzuen, marra berdea da, Gipuzkoako adin demografikoa. Guk kurba grisa aztertu genuenean hasiera ikusi genuen, aztertu genuen, urrengo pantailara pasatzen bali magara ikusiko dugu. Ikusten duzuenez, hor aran bat genuen. 14 urte eta 42 urte artean. Hau da gure pikorik altuena lerro grisean, gutxi gora bera 14-15 zegoen. Gu bazkiden arana aztertu genuenean erabaki genuen tarte horretan esku hartzea. Hau da 30 urtetik berakoen tarte, adin tarte horretan sartzea. Urrengo pantailan ikusko dugunez, ikusten dugu prezio berrien banaketa 100-100 arabera, txuri urdin hortan detzen duguna, ezarri genituen 4 deskontu desberdin. Lehen dabidi, zigazten zat, 15 urte kostatzen zaie. Ondoren, aurrak ez direnak, hau da 7 eta 15 urte bitartekoak, haiek kostatzen zaie, 170. Urrengo deskontua 25 años. 150 kostatzen zaie, ondoreko, ana, eta 25 eta 35 urtean, 25 urtean, 125 deskontua egiten dugu, ondorengo eserlekuari dagokionez. Hau da, 7 urtetik behera 120 ondoko eserlekuarekin konparatuz. Pantalla batera itzuliz gero ikusten dugu bazkide asko egin direla gazteen artean, 12, 13, 14 urtekoen artean lortu ditugula bazkide asko, eta datozen urteetan ikusi nahi dugu nola aldatzen den adin kurba hori. Ikusi nahi dugu ea hartutako neurriei esker, prezioa jarri genituenean, ea aranaren zati bat estaltzen dugun edo gutxienez aranaren kurba lortu zen dugun ez dadin hain esakona izan. Ez genuen komentario horretik, aldez horretik egin, eta zuei azaldu nahi genizuen, eta argi eta garbi ezaldu zen den orain urteka edo adinka bazkideen adinkurba. Urrengo pantailara joan ez gero ikusiko dugu Gipuzkoako bazkideak zeintzuk diren. 32.128 bazkide bizi gara Gipuzkoan. Eta haietatik 1.981 ez dira gipuzkoarrak. Hau da, kanpoan bizi dira. Hau da, iparraldekoak, bizkaikoak, nafarrokoak, arabakoak dira. Guk bazkideak bai ditugu, ba Espainiako beste leku batzuetan ere bai. Eta baita ere baditugu bazkide ingelesak, eta badira beste herri batzuetako bazkideak. Urrengo pantailan ikusiko dugunez, erakutsiko dizuegu zein diren 8 udalerri nagusi errealarentza. Lehenengoa Donostia, 13.918 bazkide ditu Donostiak. Bigarrena Errenteriak 1.528, hirugarrena Hernani 928 bazkide, laugarrena Irun 865 bazkide, bosgarrena Lasarte Oria 842 bazkide,
Zarautz, segarren posizioan 807, Pasaia zazpigarren lekuan Pasaiako udalerri osoa 774, Trintxerpe, Pasaia eta Donibane 774, Trintxerpeko zati bat, eta 8. Tolosa da 626 bazkide dituzu bertan. Hauek dira udalerri nagusiak, bazkide ginen biltzen dituztenak. Gipuzkoak 88 herrietan, hiru herrietan bakarrik ez dugu bazkiderik, eta bazkideak ditugu 88 udalerrietan. Jarraitu nahi nuen, zelaiari buruz hitz eginez, esan nahi dut Reale Arena pieza funtsezkoa dela Real Sociedad sendoago bat sortzeko. Estadioaren berrikuntza ez da bakarrik izan pista kentzea, baizik eta estadioa berritzearekin lortu dugu Real sendoago bat lortzea, indartsuago bat, pixkanaka azte joango dena, eta testu inguru honetan ulertu behar dugu estadioaren berritzea. Realearen aberria bihurtu behar da etorkizunean diru sarrera iturri berria. Espazioen kudeak eta kudeatu nahi dugu, hospitaliti ere kudeatu nahi dugu, eta horrek lagundu behar dugu negozio zifra honditzen klubaren barruan. Eta gainera lortu behar dugu Realearena izan dadin hiriaren ikonoa eta lurralderen ikonoa, topaleku bat pertsonentzat, zeinaren jarduera zelai jokotik arago egongo den, partidetatik arago joango den. Berrikuntza honek, birmolda ze honek zentzu osoa lortu du orain, eta hori esker lortu da afizioaren zaleen eta taldearen arteko bateratze horrekin, eta ezin denez hitzekin esan bideo batekin erakutsiko dizuet. 45 metro eskatziren, 8 kale, atletismo pista bat, hain gutxi eta hain urrun. 26 urteotan batalla asko irabazi eta galdu ditugu, baina beti izan dugu amets bat, eta amesteak daukan onera da, batzuetan ametsak bete egiten direla. Gure estadio berria. Begira jozu. 29.000 eserleku berri. 32.000 metro kubiko hormigoi. 5.400 tona altzairu. Baina ez, gure estadio berriak ez du hortik ezerrez. Ez da 89 kilometro kable. Ez dira egitura inguratzailearen 27.000 metro karratuak. Realearen aberria ez da 64 milioiko inbertsioa ere. Ez, ez horixe. Realearen ahots bat da. Adorea emateko barrasi bat. Gure etxe berria emozio bat da. Maitatzen zein hiltzen gaituen sentimendu konpartitu bat. Bihotza biribil eta sabela ametxez beteta edukitzea da. Aizeari jantzitako bufanda bat, airera egindako garrasia. Gure etxe berria himno bat eta bi kolore dira. Talde bat, gure taldea, gure Reala. Pasio bat eta elkarrekin igarotzeko zain ditugun loriazko arratsalde mugakabeak. Realearen zeu zara, Realearena denok gara. Nik esan nahi nizueke ez ditugula pistak endu futbola hurbiltzeko, baizik eta pistak endu ditugu pertsonengana hurbiltzeko. Pertsonak bolkatu egin dira ekipoarekin eta taldearekin. 34.119 bazkide dira, eta hori da adibide honena. Realearenaren handitasuna ez da neurtuko eserlekuekin, baizik eta neurtuko da partekatuko ditugun esperientziekin eta sortuko dugun ilusioarekin. Zelaia egindako inbertsioa, egindako alegina ez bakarrik klubarena, baizik eta zaleena ere, deserosotasunak, zuek aguntatu behar izan duzuena, jasan behar duzuena, langileak, lan egin duten enpresa guztiak, Realeko langileak ere deseroso asko izan dituzte, futboleko federazioa, euskal etxeak eta bar, handauden guztiak. Futbola bakarri duzentu da pertsonekin, hau da, partide bat ikustea Realearenak, horrek ez du inorako zer ikusirik esperientzia partide bat ikustearekin, anoetazarrean partide bat ikustearekin. Joan den urtean esan genuen bezala,
Aitor Zabaletaren grada oso garrantzitsua da, maile oso garrantzitsua da, eta bihurtu da guretzat motor bat, energia positibo bat bihurtu da armaila begi. Eta gainera, poz handia da guretzat, Gardenkiekin esan dugun bezala, berriz ere gazteenekin lotzea, konektatzea familiekin, txuri urdinen sentimendua transmititzen jarraitu dadin, belaunaldiz belaunaldi. Familiaren grada ingenuen, inauguratu genuen, eta hamabost urtetik urte inguruko bazkideen handitze horrek energiaz bete gaitu eta ilusioez bete du joko zelaia. Esaten nuen bezala, inbertsioa ahalegina, sakrifizioa zaleen aldetik obra bitartean, klubek egin dituen ahaleginak diru zaintzan. Baita ere ze erronka egin behar izan digun aurrez, itxaroteak eta egon diren molestia guztiak. Nik uste dut horre guztiak zentzua daukala pertsonei esker. Gainera komentatu nahi dizuet, esta obra, esta remodelación. Birmoldatze honi aurre egin diogula eta baita ere digitalizazioaren birmoldaketa ere egin dugula, klubak egin dituen inbertsioekin zubietan. Hori gertatu da 10 ekitaldietan emaitza positiboak izan ditugulako aurreko 10 ekitaldietan eta egoera ekonomiko kaudimentsua dugu. Kaudimena nagusi da gure artean. Errealaren funts propioak eta patrimonioa ondaren eto ere gainditzen ditu kaudimen horrekin aurre egin el que está suponiendo la un estadio estadioak iraganera begiratzen zuen esan dezakegu ahots ozen Reale Arenak etorkizuneko bideak ireki dizkugula espero dugu etorkizunari ambizioak ere egingo diogula aurre eta hitz hoiei buruz hitz horiek esaten ari nintzenean ere esan nahi nuen gaur egun Real Sociedadek bere aurrekontuak egiturazkoa dela gure aurrekontua 80-90 milioi inguru dago eta 80-90 milioi horietan 14-15 milioi dira amortizatzen dut dugu jokalaritan. Eta galdera bat egiten baldin badugu batzuetan aurrekontu horretatik gainera gainetik joaten gara bai erantzuna da bai baina azaldu nahi dizuet nola kudeatu dugun eta nola kudeatu ditugun aurrekontuak eta hau ere nola kudeatu dugun. Lau printzipetan jarritu gara, lehen da bizi zubieta. Gure aurrekontu guztietan zubietak egon behar du. Ahalegin ekonomikoa zubietaren alde zergatik. Zubieta delako elementu nagusia gure nortasunean. Eta hori da gure izateko modua. En donde los jóvenes que acuden a Zubieta confían en nosotros para su formación, no solamente como futbolistas, sino como personas. Ez gara jokalarietaz, baka jokalari isa, aietaz ari, bakarri pertsona isa, ere bai. Lan prozeduretan, hobekuntzan, joku ulertzeko moduan, gerota, gaitasun gehiago, izan dezakete, hor laguntza prozesu integral bat eskaini behar dugu. Eta hor esfortzua etengabekoa da eta aldeko kultura sozial bat izango dugu. Eta datu bat ekarri nahiko nuke eta azpimarratu nahiko nuke. Oso esanguratsua baita. Realak 12 urterekin hartzen ditu jokalariak. Sanse, Arribitxia, bigarren taldea, jokalariek batez beste 20 urteko adina daukate. Eta horien parte hartzea Real Sociedaden 6 urte terditik ona data osalegia. Sanseko jokalari guztiak hartzen baldin baditugu eta Realaren batez besteko parte hartzea hartzen baldin badugu 6 urtetetik dara matzate, 13 bat urtetik aurrera. Beraz, jokalaria futbolaren ikuspegitik garatu behar dugu, baina baita pertsona diren aldetik. Bigarren datu nagusi aurrekontu egiterakoan, zera da, lehenbizi etxean begiratzea. Eta etxean ez dago garen soilik joango gara kanpora fitxaketa horiek egitera. Hirugarrena, zuhurtzia ekonomikoa. Aurrekontu batean egiturazko kopuru ekonomikotik gora egiten dugunean beti ziurtatu behar dugu gero diru sarrerak izango ditugula. Adibidez, aurten ekainean bagenekien zeintzuk izango ziren urte osoko diru sarrerak eta hortik abiatuta prestatu genuen aurrekontua. Laugarren zutabe nagusia da
etekinak lortzea. Eta azken 10 urteotan hori lortu dugu. Beti kontu ekonomiko positiboarekin amaitu du. Esfortzu handia egin da diru zaintzan, eta behin baino gehiagotan aipatu du jada hori. Eta hori eman diogu futbol zelaiari, realearenari, zubietari, eta epe luzeko erabakiak hartzeari, zertarako, ba, kluba sendoa izan dadi. Izan ere, pixkanaka kluba eraikitzen joan behar baitugu arlo guztietan. Ze hemen garrantzitsuena ez da urte batean oso emaitza ona izatea, baizik eta horri eustea. Eta orain beste zerbait partekatu nahi nuke zuekin, beste bloke bat zabalduz, eta jaunekin amaitu egingo dut. Helburuak partekatu nahi ditugu zuekin, zeintzu diren realaren erronkak. Emakumen taldea aipatu dugu, 34.000 bazkideak, egitura, hori guztiak aipatu ditugu. Sobre cuáles son los objetivos y cuáles son los retos de la Real Sociedad. Sabemos que estamos en una liga muy competitiva, que es una liga muy difícil. Bueno, liga oso zaila da, leia hundia dago, eta oso talde onak daude liga horretan. Eta badakigu pixka bat eskuidatzen baldin gara oso erraza dela jaistea. Baina erronka bat ezarri beharko bagenu, izango litzateke emaitza bikainak lortzea merezi duen klub bat bihurtzea. Horixe izango litzateke erronka, baina badakigu hori oso zaila dela, ezin dela urte batetik bestera lortu. Baina irabaztea mereziko duen talde bat eta klub bat eraiki nahi dugu. Horregatik Real Sociedad eraikitzen jaiatu nahi dugu. Eta irabaztea merezi izateko belaunaldiak elkartu behar ditugu. Gure talenturik onena, jokalari onenek sentipen bat izan dezatela Realarekiko. Horretarako ekosistema jakin batik, mikroklima jakin bate sortu behar dugu, eraiki behar dugu, horrela jokalariek geratu nahi izango dutelako. Futbol zelaia, bai, noski, esperientzia, afizioa, 34.000 bazkideak, lan prozesuak etengabe hobetzea, kalitatea, ezagutza, futbolaren ezagutza, jokalariek sentipen hori izan behar dute. Hori baita garrantzitsuena, jokalari horrek erabaki dezan Realen gelditu nahi duela. Eta hala ere emaitzarik onenak lortu ditzatekeela. Yo creo que nadie discutiría. Lehen aipatu dut. Ez da eztabaidagarria Reala gora begira dagoenik, baina ez gaude hemen horretarako. Borroka egiteko baizik, hor goian egoteko borroka egiteko gaude hemen. Estrukturalki egituari dagokionez Real sendo bat behar dugu. Eta zerbait esango dizuet. Privilegio bat daukagu eskuartean. Profesional batzuk baita euskagu inguruan. Bai teknikoak eta baita jokalariak ere. Benetan maite dutena egiten duten hori goze eta ambizioz betea. Belaunaldi gazte bat daukagu, irabazi nahi duen belaunaldi bat. Eta prest daude horrek eskatzen duen prezioa ordaintzeko. Prest daude horretarako, onena emateko prest daude, irabaztea lortzeko. Eta nik uste dut denon artean lortuko dugula. Hau ez da batek egin behar duen lana, edo talde batek, edo talde ezberdinek egin behar dutena. Baizik eta prozesu bat, denok hobeak izatea eskatzen duena, taldeak irabaztea merezi duen egun hori iritsi arte. Yo les quiero decir esto porque, en definitiva... Eta hori esan egin izuen, ze azken batuan Real Sociedadaren bizioa ikusten saiatzen garenean, azkenean ikusten dugu Real Sociedad bat eraiki behar dugula, bai oraingo, baina baita urrengo belaunaldietarako ere. Lehiakorra, Gipuzkoari lotua, gugaren horren isla izango dena.
identitate, kirol identitatea izango duen Real Sociedad bat. Eta gure arrobiaren gaitasuna garatuko dituena. Real Sociedad arduratsu bat, bere komunitatean txartatua haren ordezkari izateko maite baitu gizarte hori. Ez dezala gora begira jardun, baizik eta borroka egin dezan orgoian egiteko, egoteko. Mila esker nire hitzak entzuteagatik eta mila esker Angel. Eskerrik asko Jokin, nire Aranburu Andrea hitza daukazu. Bai, kontuekin hasiko gara. Sai honetan azalduko diren gaiak ondorengoak dira. Galerak eta irabaziak 2018-2019 ekitaldia, 2019ko ekainaren 30ra balantzea, ondare garbiaren aldaketen egoera, eskudiruaren fluxuen egoera, kontu ikuskaritzako txostena eta 2019-2020ko aurrekontua. Lehendabiziko puntua, galerak eta irabaziak 2018-2019 ekitaldia. Aurreko ekitaldian egondako gastuen erlazioa aurrengoa da. Erosketak 3,9 milioi euro. Horietatik, 1.000.000 kirol materialen erosketei dagokie eta 2,6 milioi dendeko materialei. Erosketen kopurua onditu eginda, babesle markaren aldaketaren ondorioz. Ekitaldi honetan, 2018-2019 eta 2019-2020 denboraldiei dagokien erosketak egin behar izan baitira. Izakin aldaketak -1,5 milioi eurotakoa izan da. Kanpoko zerbitzuak 6,9 milioi. Partidau garrantzitsua da, 6,5% suposatzen du. Esta partida es importante, supone el 6,5% del gasto. Garrantzitsua da, 6,5% da, eta horregatik pasatuko gara xehetago aztertzea. Kanpoko zerbitzuen hainbat kapenean komunikazioak ditugu 349 mila euro. Digitalizazioa egin dugu hain zuzen ere, aplikazio berria sortu ditugu, webari lotutako gastuak, denda eta online deiatila. Alokairuak 146 mila euro, konponketak eta konserbazio 2 milioi euro gutxe gora bera. Partida garrantzitsuenak dira instalazioen mantentzea zubietan eta realerenan eta baita ere zelai jokoa zaintzea. Partida hau handitu eginda aurreko denboraldiari dagokionez kontanatuta ze behar zeuden. Gainera zerbitzu profesionala 2,9. Batez ere partidetako segurtasun gastua. Bai, eraikutzan eta baita ere aforoa handi delako eta pistak ez daudenez gero, segurtasuna biderkatu egin behar izan da realearenako partidotan. Aseguru primak 583 mila, banku zerbitzuak 76 mila euro, publizitatea propaganda relazio publikoak 273 mila, eta hornikuntzak ura argia erregaiak realearen eta zubietan 324 mila 911. Guztira 6 milioi 924 mila 603 euro ordez erotek esan da. En cuanto a los impuestos, tenemos 64,5 milioi. Esta partida es muy importante, supone un partida oso garrantzitsua da. Gastuen 160 da. Horregatik pasatuko gara bere zenbatekoa xehatzea. Lehen taldearentzat 54,5 milioi. Zenbateko hau da 181% langileen artean. Otros equipos, eta beste talde batzuk, femeninoak, kategoria berakoak, 4,8 dagokio. Langile gastuak, kirolarrokoak ez direnak, 1,723 milioi, gizarte segurantza, 2,3 milioi, eta beste gastu sozial batzuk, 72 mila euro. Guztira, 64,548 mila, 486. Barkatuko duzue, hainbeste zemakiekin ez ditut denak osorik esaten, ez errepikatzeko, baina bestela galdu ingo nitzake. Eta, gastuekin jarraituz bestelako partida hau ere garrantzitsua da, 102% suposatzen du eta baita ere bere
3%, y también veremos su detalle. Otros gastos de gestión, 4,6. Beste gastu batzuk, 4,6 milioi. Urrituko ojeatzaileak, baliabide teknologiko berriak partidek aztertzeko, eta marketing ekintzak egiteko, eta bat. Gainera, arbitraje eskubideak, 75.000, jokalarien erosketa gastuak, 4.500, eta hor sartzen dira, intermediarioen bitartekarien ordenketak, eta batez ere 1,8 milioi euro kluben artean banatuta, Álvaro Odriozolaren traspasoagatik. Joan etorriak 1,1, beste kirol erakunde batzuetarako kuotak, hau da, ligara eta federaziora, 1,4 milioi. Diru laguntzak beste kirol erakunde batzei 1,5. Eta bat egiten da, Real Sociedade Fundazioa egiten zaizkien ekarpenekin, eta isun, kirol isunak 4,5 milioi euro. Hau da, 12,848,200 behatzi. Gastuen zerrendarekin jarraituz, finantza gastuak 151,000 euro, ibilketuko gastuak 3,3 milioi euro, eta amortizazioak 17 milioi euro, horietatik 14 jokalariei dagokie. Guztira gastuak 107,279,000 izan dira. Continuando con los ingresos, tenemos que por Relekin jarraituz eta lehiatiletan eta lehiaketan 1,2 milioi euro izango da. Esan beharra dago, obrei dagokienez etzela inolako aldaketarik aurreikusi, baina lehiatilak 500 milioi ekarri digu eta gainerakoa dira Europa Ligen likidazioa 19 urtean. Bazkiden ordainketak 1,7 igo da. Ez da kuota gorakadarik egon, baina sarrerari egonda palkoen ondorioz. Telebista eskubideak 44,746 hori da garrantzitsuena, eta publizitatea eta babesleak 6 milioi euro. Gogoratu behar da, 2018 eta 2019 ez dugula babesle nagusirik izan, errenuntzia egin baitzion Real Sociedadek kasara postasitxearekin. Eta oinarrezko futbolaren periodifikazioa, beste sarrera batzuk, 3,9, beste diru sarrera hauek bat datoz, dendetatik datozen sarrerekin, tabernetatik, lizentzietatik eta beste proiektuetatik, esate baterako Wanda proiektua. Gero finantza sarrerak 140,000 euro, eta ibilgetuko sarrerak 22,478,000, eta ia oso Álvaro Direzuraren traspasutik dator. Eta ezoikoak 8,946,780. Horrek ematen du 117,814,280. Jarritu aurretik, azalpen txiki bat eman nahi nuke ezoiko diru sarrerekin. Bat dator, hornikuntzan atzera egin genuelako ordainketa bat ordendu gabe zegoelako Jonata Zerbikazanen traspasoagatik. Gogoratuko zarete aurreko batzarra nola esan genuen Realak 9 milioi kobratzeko zituela Zerbikazanen gandik, eta zuhurtasunez jokatu dela eta kantitate horretan. Ondoren Real Sociedaden negoziazio batzuk izan zituen Zerbikazanekin, eta negoziazio horien ondorioz akordio bat sinatu zen pendiente zegoen kalitatea kobratzeko, eta egutegi bat ezarri zen. Egutegi hori betetzen ari Zerbikazan, eta 6,5 milioia danik kobratu dira. Eta gelditzen dena 3,5 milioi horiek kobratuko dira 2020ean. Horregatik araudi kontablea jarriz temporal dientan kanpoko edo ezoiko sarrerak hartuko dugu. Aldeek zaurreko guztia esan ondoren, denbora pixka bat emango dugu, ikusi ditugu zentzuk diren diru sarrerak, gastuak ere bai, eta orain emaitza dugu 2018-2019 zergak baino lehen 10,545,118. Eta sozietaren gaineko zerga ezarri ondorez 7,174,873 euroko emaitza dugu. 2019 ekitaldiko balantzea aztertuko dugu. Aktiboari dagokionez, aktiboz korrontea 145,5 milioi eurokoa da, eta aktibo korrontea 29,3. Guztira aktiboa 164,9 milioi euro. Bestalde, pasiboaren aldetik, ondare garbia 85,3 milioi eurotakoa da, gero hitz egingo dugu berriro ondare garbiari buruz,
pasibo ezkorrontea 21,6 milioi eurokoa. Eta horren barruan, epe luzerako zorrak 8,8, zerga diferituriko pasiboak 9,7 eta epe luzerako egokitzapenak 3,1 milioi euro. Aurrera jarraitu baino lehen, bai esan nahi nuela, ikuskaritza txostenan adierazten den bezala, zerga diferituriko pasiboak kapitalaren gaineko diru laguntzen eta sozietateen gaineko zergaraginak jasotzen dituela. Eta epe luzerako egokitzapenek kutxarekin 10 urtetarako sinatutako babesa kontratua. Izan ere, irabazietara eramatea falta den zatia da hor balantzean daukaguna. Horrekin esan nahi dugu bi partida hauek ez dutela diru irterarik suposatuko. Balantzean egon behar dira, baino ez du diru irterarik suposatuko. Bai? Pasibo korronteari dagokionez, 67,9 milioi euro ditugu, eta horren barruan, epe laburrerako hornidurak 1,5, epe laburrerako zorrak 18,8, merkataritzako eta bestelako zorrak 15,9, eta epe laburrerako egokitzapenak 11,7. Guztira, aktiboa pasiboa berdin oski, 164,8 milioi euro. Eta hemen ere, zerbait esan neko nuke. Antes de continuar, sí, que en relación con el balance... Jarraitu horrekin, balantzearekin, bai, aipatu nahi genuke zein den maniobra funtsa. Maniobra funtsa da ze alde dagoen aktiboaren eta pasibo korrontearen artean. Eta horrek adierazten du zein neurritan finantzatu dezakegun pasibo korronte horrekin aktibo hoieki eskura ditugula. Eta nola egin intzakegun eskurituan bihurtu. Balantzea aztertuz gero ikusten dugu, ekainaren 30ean saldo negatiboa dugula. Hori espero genuen zerbait da. Eta motibatuta dago batez ere egin diren ordainketak egon direlako estadioen bienbomulatzean, baita ere egin ditugun ordainketa guztiak realearenan, bai eta ere zubietan gero Jose Ruiz emango diguren berri, eta baita ere ze ordainketak egin ditugun jokalarien erosketan. Beraz, aurreikusitako egoera da, eta gainera islatu egiten du ze ahalegin handia egiten den Real Sociedadean. Eta horrek esan nahi du diru ordainketa handia egiten dela diru zentzen eta horrek maniobra funtsa kaltetu egiten du. Badakigu negatiboa dela, badakigu zergatik den, baina esan beharra dago lehen esan dudanean ere epeluzeko pasiboan badela partida batzu, partida kontable batzutan agertu behar dutena, baina gero ez dutenak diru ordainketa erkekarreko epe laburren badago periodifikatze partida bat 11,7 milioi eurotan eta horrek ez du ordainketa erkekarreko. Beraz, zergatik handago pasiboan dago, ze bat egiten du abonoak alezartik ordu direlako eta telebistako eskubideak ordu direlako eta horrengo denboraldian egingo dira efektibo. Beraz, hor izan behar dugu kobratu dira eta diru sarreran egongo dira, balantzetik desagertuko dira, baina ez dugu zertan dirurik ordu beharko. Beraz, baina hor azaldu egin behar da, kontatu dizuegun gertakari honi esker. Eta gainera kontuan hartu behar da, Real Sociedadek baduela finantza, bankotako finantza eta ebiligabea. Gutxi gora bera 11 milioi euro kreditu polizetan eta erabiligabea. Beraz, horrekin guztiekin, memoria jaso den bezala, aktibitatetik datozen dirusarrerekin eta Antoine Griezmannekin trasbasoarekin zenbateko aldagarri horrekin aurre egingo digu pasibo guztiei eta baita ere estadioaren birmoldatzearekin eta egiten diren hobekuntza eta inbertsioekin. Beraz, ondorioz, esan dezakegu, alde honekin bukatuta, pasiboan dauden zenbatekoa bai luze eta bai laburrean, ez du diru irterarik ekarriko. Eta esan dezakegu, Real Sociedade baduela, pasibo egituratu bat eta asumigarri bat bai epe laburrean eta bai aurrekustako diru sarreretan. Ondare garbiaren aldaketen egoera. Ikusi dugunez, balantzearen pasiboko ondare garbia 85,3 milioi eurokoa da. Kopuru horretara iristeko aurreko ekitaldiko ondare garbiari, hau da 79,8 milioi euroei, 2018-19ko emaitza batu behar diogu, hau da 7,1 milioi euro. Eta bestalde, zubieta 21 eta estadio erabiltzeko eskubidearen eguneratzea kendu behar diogu, hori urtero bezala, 1,6 milioi. Horrela, 2018-2019 ekitaldi amaierako saldoa lortzen dugu, hau da esandako 85,3 milioi euro. Kopuru hau garrantzitsua da eta balantzaren sendotasuna azaltzen du leno geure presidenteak esan bezala. Jarraituz,
eskudiruaren fluxuen egoera azalduko dugu. Que es el estado de flujos de efectivo. Zer da eskudiruaren fluxuen egoera? Ba, jakinarazten digu ze aldaketa daude diru-sarrera diru-diutan eta bere baliokidetan. Mugimenduak lau dira. Ustiapena, inbertsioa, finantzaketa eta kanbio mota. Hasiko gara ustiapen egoerarekin. Ekitaldiaren emaitza egokitu egiten da ez sarrerak ez irteerak diruen partidekin, hau da amortizazioekin, periodifikazioekin, zuzenketa borratiboekin eta baita ere beste partide batzuekin ajustatzen da, esate baterako, hornitzaileekin, zordunekin edo bezerdekin. Kontzeptu hoie guztiak zailak dira azaltzen eta zailak dira ulertzen, baina azkenean ikusiko duzue guztira, 18-19 denboraldian dugu 2,5 milioiko irteera egon dela jarduraren ustiapen normala egin delako. Eta inbertsio jarduri dagokienez baita ere diru zaintza irteera batzuk egon dira, 54,8 milioi eurokoa. Irteera hoetan hartzen dira estadioaren birmoldatze hitzarmena, beste inbertsio batzuk ere bai, Elkarroko denda berritu da, Zubietako parkina berritu da, eta bete ere beste proiektu batzuk estadioan egiten direnak, hospitaliti, ez honetan ikusentzunezkoak eta bar. Eta baita ere, pendientek dauden zenbatekoak aldez aurreko fetxajeetan. Eta bete ere, denboraldi honetan eginda Merino, guretzat ere, jokalariak inbertsioak dira. Beraz, 34,8 irteeran. Eta sarreretan 25,6 milioi euro ditugu eta bat datoz traspasoekin. Juri eta Belan traspasoekin eta baita ere lehen epe mugua jaso dugu Alvaro Diozola traspasatu dugulako Real Madridea. Beraz, ordainketa eta kobratzen diferentzia -29,2 milioi euro da. Lehen esan dudan bezala, horre guztia bat dator maniobra funtsarekin, funtsari guztia esan dugunarekin, eta islatzen duze alegin inbertitzailea egiten duen Real Sociedad taldeak. Bestalde batetik finantzak eta jarduerekiko fluxuetan 18 milioi inguru ditugu eta hori badator mailegoak lortu ditugulako eta baita ere Real Sociedadek bere eskura dituen kreditu polizien parte haren erabileragatik. Bestalde batetik ere diru zaintza sarrera bat egonda 77 milioi eurokoak parkatu. Horre guztiak zer dakar? Emaitza batzu dakar. Hau da, jarduera guztiak ekar ditu 13.822.874 euro. Eta beraz, altxortegia 13.827.717.000-tik, ekainaren 30-ean, 44,413 da. Hau, argazki hutsa da. Une horretan, lortu dugun argazki bat jakiteko zenean altxortegia eta esan dudan bezala, lehen Real Sociedade garai horretan, kreditu lerroak baditu ia 100 milioi eurokoak. Jarraituko dugu ondoren ikuskaritzako txostenari buruz mintzatzen. 2018-2019 kontuak AGEM Consultores y Auditores SL-ek ikuskatu ditu. Kontuak 2019ko irailaren 16ko kontseiluak formulatu ditu eta ikuskaritza txostenaren data 2019ko azaroaren 6a da. Ikuskaritza txostenak auditoren iritzia jasotzen du. Hor duzue, ez da ikusiko, baino iritzia aldekoa edo garbia da errealeko aurtengo txostenan ere. Honek ze esan nahi du? Esan nahi du auditoreak ados daudela, inungo erreparori gabe errealaren kontuen aurkezpena eta edukiekin. Ikuskaritza txostenean irakurri daitekeen bezala, auditorek horrela diote. Irakurri egingo de literalki. Opinión, iritzia. Hemos auditado las cuentas anuales. Auditu ditugu Real Sociedad de Fútbol S.A. den kontuak eta horrek dakar balantzea 2019ko ekainaren 30-ean irabaziak eta galerak, baita ere ondare garbiaren egoera, baita ere fluxua egoera. Gure iritziz, urteko kontuak adierazten dute bere puntu guztietan ondare garbiaren isla zuzena 2019ko ekainaren 30-ean da, baita ere emaitzak eta eskudiruaren fluxu data horretan kontutan hartuz araudiaren markoak eskatzen duena eta zerpeneko denak eta bereziki ze prinzipio eta irizpide kontable dauden horretan. Bestalde, nabarmengarria da ere urte bat gehiago UEFA lizentzia lortu dela, errealak UEFAren fair play araudia jarraitzen duela adierazten duena eta europear kompetizioa jolastea posible egiten duena. Azkenik, 2019 eta 2020ko aurrekontua azalduko dugu. Datorren ekitaldiko aurrekontuan jasotzen diren gastuak eta kopuruak hurrengoak dira. Erosketak 2,6 milioi euro, kanpoko zerbitzuak 6,8, zergak 45 mila,
Langile gastuak 60 milioi. Horietatik 48,8 lehendabiziko taldeari dagokie. Hori langileen gastu guztiko 81% da eta gastu guztien 47%. Bestelako gastuak 13 milioi. Finantza gastuak 250.000 eta amortizazioak 21 milioi. Horietatik 16,6 jokalariei dagokie. Guztira gastuak 104 milioi, 26.000 eta 32 euro. En lo que se refiere a los ingresos presupuestados, aurreikusitako diru sarrerei dagokienez, lehiaketa eta lehiatila 1,1. Gogorarazi nahi dugu zenbateko honek ez duela hartzen kluben egunerdiak. Bazkideak eta abonatuak 8,3. Zenbateko honetan ere ez da kuota igorarik aurreikusten eta naiz eta bazkide berrien izakinagatik zertxobeta hartzen den oso zurrak izan gera kuantifikatzeko orduan. Gero gainea telebista eskubideak 46 milioi. Babesletza eta publizitatea 7,8 milioi. Esan beharra dago sartzen dela Goodball babesletza eta baita ere Realekin eta Estadirekin dagoen naming rateen ustiapena. Baita ere diversifikazioa oinarrizko futbolean 2,5 milioi, 4 milioi sartuta beste lakoetan eta finantza gastua sarrera 149 mila eta ibilgetuetik datozena 32 milioi. Eta hori dator Antoine Griezmannen traspasoren zenbaki eta aldakarretik eta Juan Mi salduta Betisekin. Beraz, 112 milioi, 112 milioi, 112 milioi. Eta honek ematen du 8 milioi, 608 mila, 112 milioiko emaitza, aurrekontu emaitza positiboa 2019-2020 urterako. Jesús Ruiz jauna, hitza daukazu. Arratsaldeon. Esta actualización de la inversión del proyecto de remodelación del estadio. Estadio birmulatzeko proiektuaren inbertsioaren eguneratzea Donostiako udalari eman zitzaion 2015ko maiatzean. Funtsean, proiektu horrek hainbat aldaketa izan ditu eta gainera berrikuntza teknologiko batzuk gehitu dira. Horre guztiak inbertsio handiagoa ekarri du. Gogorarazi behar dugu 2015ko abenduaren 9an egin zen akziodunen batzar nagusian, erabaki zela 30 milio euroko zenbateko bat ematea. Eta zenbateko hori 120%-ra ere igozitekela, hau da, 36 milio euroraino. Anoeta kiroldearekin egindako akordioak hori behar bazuen. Con anterioridad a la explicación de la inversión, tenemos que reseñar que todos los trámites y gestiones administrativas. Inbertsioaren azalpena eman aurretik aipatu behar dugu tramite eta gestio administratibo guztiak, obraren kontrol eta jarraipena, aldaketa, kobra gehigarriak eta likidazioak Anoeta kiroldegiaren ardura esklusiboa direla. Udalaren menpeko sozietate publikoan baita, hala ere, hiru lote realak kudeatu ditu zuzenean. Beraz, Realaren erantzukizuna da Anoetako kiraldegiak ordainketarako helarazten dituen obra ziurtagiriak edo valorazioak ordaintzea. Horren ondorioz, proiektuan egindako inbertsioa azalduko dugu ofiziala deritzona informazio gisa soilik. Pantailan inbertsioak azalduko ditugu. Zero lotea, aurreko lanak, lehen lotea, obra zibila eta instalakuntzak, 35,5 milioikoak, bigarren lotea, envolventeak, kanpokoak, Anoeta kiroldegia loteak 2,3 milioi eta Real Sociedaden loteak 2,9 milioi, guztira 45,9 milioi. Eta erantzi behar zaio horri lehen eta bigarren loten likidazioa 1,5 milioi artekoak. Eta kalkuloi dagokienez estimazioa 2 milioikoa da. Hala, 57,9 milioiko guztikora totalera iristen gara. Bigarren kuadro honetan proiektu ofizialaren kostuarekin hasiko gara, 57,9. Eta horietatik 10 milioi Eusko Jaurlaritza jarri ditu eta 4 milioi Gipuzkoako foru aldundiak. En consecuencia, el coste efectivo para la Real Sociedad. Ondorioz, 43,9
milioiko kostua izango du realak. Zenbateko horri, 36 milioiko inbertsioak entzen badiogu, baimenduta geneunkana, ateratzen den zenbatekoa 7,9 milioikoa da. Hala ere, beste baimen bat eskatuko dugu, akziodunen batzorde honetan, gehienez 8 milioikoa. Zenbateko 7,9 milioitik 8 milioira igoko dugu loteen likidazioan gerta litezken aldaketa ekonomiko txikiak gertatuko balira ere. Jarraian, lehen kuadroan azaldutako loten zenbateko xetasun guztiekin azalduko ditugu. Zero lotea, aurretiazko lanak, 0,9 milioiko zenbatekoa dauka, lotea erabat amaituta eta likidatuta dago. Lehen lotea, obra zibilak e instalazioak, 25,5 milioiko zenbatekoa. Bigarren lotea, kanpokoak, 14,3 milioi. Hasieran 12,5-eko esleipena izan zen 2017ko abuztuaren 13an. A letrarekin lehen eta bigarren loteko aldaketak datoz. Bi aldaketa horiek elkartuko ditugu eta justifikazioak berberak dira. Obra zuzendaritzak idatzitako txostenaren arabera, egokitzapenak egiteko arrazoi nagusiak hauek izan ziren. 1. Como consecuencia del programa Hospitality, se hizo preciso acometer un conjunto de obras que no estaban... Hospitality programaren ondorioz, proiektuan sartuta etzeuden obra batzuei ekin behar izan zitzaien, besteak beste igualiu berriak eta horrek egitura egokitza ekarri zuen. Bestalde, proiektuaren egoerarekin bat etzeto zen eragindako zerbitzuen desbiratzeak egon ziren eta horrek egualdeko armailaren indusketan atzerapenak eragin zituen. 3. Kulturetxeko zokaloko lokalen altuera 2,5 metrotik 3,20 metrora handitu zen. Kontratistarekin zerikusirik ez zuten aldaketa horiek guztiek epea luzatzea ekarri zuten. Hala ere, ezin zen exekuzio epea luzatu, lehen eta bigarren faseak hegoaldeko armailaren eraikuntza eta eremuaren beherapena urrenez urren amaitzeko ezarritako daten garrantzia zela eta. Azkenik, lehen eta bigarren loteetako kontratu datak betetzeko helburuarekin eta iazko irailaren 15erako lehen partida jokatu alizateko, kontratuak aldatu egin ziren, giza baliabideen zein baliabideen materialen hornidura handiagoa eta lan ordutegia handitzea oinarri hartuta. Obra gehigarriak lote lehen lotearen barruan. 1,3 milioi euroko zenbatekoarekin eta hasieran erangindako zerbitzuak egitea sartzen zen eta ondoren iparfondoko garajea zabaltzea gutxi gora bera 800 metro karratu argiteriaren orgak gordetzeko. Con la letra C tenemos las obras ahí. Ze letrarekin lehen loteko eta bigarren loteko lan gehigarria eta bigarren loteko lehen lan gehigarria ditugu. Obra osagarri hoiek joan den abuztuan onartu zituen eta kiroldegia enpresak. Lehen lotean 5 metrokoak eta bigarren lotean 0,9 milioikoak. Txosten teknikoan deskribatzen denez, 4 urte baino gehiago igaro dira hasierako proiektua formalki entregatu zenetik eta berrikuntza teknologiko esanguratsuak gertatu dira. Instalazioaren ezaugarriak hobetzeko jarduketa batzuk dira eta ondoren egiten badira elitzateke posible izango arrazoi teknikoengatik, materialen irisgarritasunagatik edo ekonomikoki bidera ezina delako. Izan ere, haustura eta eraizpen saiestezinak behar dira horiek ezartzeko. Hobekuntza lan osagarri horiek lehen loteko 14 jarduketa eta bigarren loteko 5 jarduketa hartzen dituzte. Jarduera horien artean, horietako batzuk nabarmenduko ditugu. Adibidez, kanalizazio likrifikatutako sistema, erabilera berrietarako prestatutako kuadro orokorraren luzapena da. Publizitate euskarriak metalezko txapak dira, publizitate panelei eusten dietenak ipar eta hegoaldeko barandetan. Multzo elektrogenoa hartzeko lurpeko eraikin berria, gortina horma ekialdeko eta mendebaldeko armaileko eskailera berrietan, fatxadak eta portaera termiko estetikoki hobetzen ditu.
Iturgintzako adar berria tribunetan edo armailetan, tribun baranda. Goiko armailaren kanpoko ertzean dauden pantailak dira, informazioa edo publizitatea ematen dutenak. Garajeetako zoruan erretxinak tratatzea. Estadioko pasabideak, instalazioetarako sarbideak dira, bi pasabide osagarriren bidez. Estalki berriaren eta lendi dagoenaren arteko lotura. Koten arteko alde baterako irtenbidea da eta abar. Anoeta kiroldegia sortak edo loteak. Proiektuaren hainbat lote dira, Anoeta kiroldegia kudeatu dituenak eta honako hauek dira. Bosgarren lotea eserleku bider 1,7 milioi, zortzigarren lotea 0,4 milioiko urbanizazio osagarria, bederatzigarren lotea kalitate kontrola lehen lotea 0,1 milioikoa eta 10. Lotea kalitate kontrola bigarren lotea 0,1 milioikoa. Lote horien guztien likidazioaren zenbatekoa 2,3 milioikoa da. Real Sociedad loteak edo sortak. Proiektuko hiru lote dira. Realak zuzenean kudeatu eta esleitu dituenak eta honeko hauek dira. 4. Lotea 0,7 milioiko joko lurrea. 6. Lotea futbol liga profesionalako esku hartzeak 1,8 milioi. Gaur egun amaitzeko fasean dago. 7. Lotea ikusentzunezkoa 0,4 milioi. Lote horiek guztiek 2,9 milioi ematen dituzte. Lehen eta bigarren loteen likidazioa. Loteen likidazioa ere gehitu behar da. Hori jada itxita dagoela esan daiteke, obra zuzendaritzak esan digunez, eta formalizatzea falta den arren, zenbatekoa 1,5 eta 2 milioi artekoa da. A efectos de cálculos, estimamos 2 milioi. Kalkuloak egiteko 2 milioi kalkulatu ditugu. Likidazio hori justifikatzen da funtsean, lehen loteko egitura nagusiko altzairu korrugatuaren neurketak handitu egin direlako eta bigarren loteko zeramiken altzairuaren neurketak handitu egin direlako. Nabarmendu behar da lanak bukatutzat eman direla eta harreran daudela errematearen zain. Bigarren kuadroa berriz ere azalduko dugu eta horretan eta emandako azalpenetan oinarrituta Realak antziodunen batzorde honi inbertsioa guneratzeko eta beraz gehienez 8 milioi euroko baimena emateko eskatuko dio. 8 milioi gehienez. Hasta aquí la información correspondiente onaino del orden del día 1, 2 y 3. Bat bi eta hiru puntuko informazio eman dugu. Gero bozkatzera pasatuko gara. Laugarren puntua formalismo hutsa da. Hemen onartzen dena islatzeko eta orain kontseilariak berak beste proiektu batzuk azalduko dizkigu Realarenan egiten ari direnak. Realak zuzenean kudetuko hobekuntza lanak. Jarraian, Realaren estadioan garatzen ari garen proiektu ezberdinen berri emango diogu akziodunen batzar honi. Proiektu ofiziala alde batera utzita, Reala zenbait inbertsio egiten ari da proiektu ofizial horretan sartuta ez dauden eta beharrezko eta komenigarri jo ditugun jarduerak barne hartzen dituzten hobekuntza proiektuetan. Estadio osorako balioko dutenak. Kudeaketa, kontratazioa eta erantzukizunak eta proiektu horiek guztiak ordaintzea Realari dagokio, zuzenean eta modu esklusiboan. Hobekuntza horien bidez, estadioari kalitatea handiagoa eman nahi zaio, teknologia handiko instalazio hobeak, irisgarritasun hobea, ikusgarritasun hobea, barne espazio berrien egokitzapen eraginkorragoa eta azken batean azken belaunaldiko futbol estadio bat. Lehen mailako kirol lehiaketak eta beste edozein ekitaldi hartzeko moduko estadioa. Gainera, hobekuntza hoien helburua da abantaila eta ustiapen erraztasun handiagoak eta errentagarritasun hobeak lortu ahal izatea. Jarduketa hoiek guztira 17,1 milioi kostako dira eta honako hauek dira. Hospitalitiren obrak 13,1
225 eta 3,100 kotetan 5 milioiko zenbatekoan. 82 palko sortuko dira eta barreko espazioak egokituko dira kareletan. 4,300 kotako ospitaleri obrak eta sortutako espazio berriak, ala nola jokalarien eta arbitroen aldagelak, prentsaretoa, medikuaren aretoak, askotariko bulegoak eta abar, 2,5 milioikoak. Oraingoz egiteko dauden lan horiek. Hospitaliti, eremu komun eta bernetako altzari lanak 1,2 milioi. Goiko eraztun altuak 1,3 milioi. Eserleku berriak eta baranda berriak hartuko dituzte. Futbol profesionalen ligaren eskaerak 0,3 milioi. Eskaikamerako instalazioak izango dira. Sarbiden kontrola adimenduna giltzarikabeak 0,8 milioi. Bulegoak, denda eta museoa 2,1 milioi. Museoari dagozkion obrak oraingoz ez dira hasi. Soropil lanparak eta instalazio elektrikoen euskarriak 1,1 milioi. Bideomarkagailuak, wifi sarea, handitzea, telekomunikazioak, telebista monitoreak eta bar 2,2 milioi. Eta beste zenbait lan 0,6 milioi. Proiektuari lotutako bestelako kostuak. Berez, proiektuaren exekuzioari ez dagozkion kostua dira, baina horretara egotzi daitezke eta ondorioz kontabilizatu egiten dira. Anoeta kiroldegia kostu horiek helarazi dizkigu ordaintzeko. Hauek dira. Otros costes asociados de gestión. Kudeaketari lotutako beste kostu batzuk. HIP eraikuntza proiektuaren kudeaketa integrala. Likidiziorako aurreikusitako zenbatekoa, hasierako esleipena eta aldaketak eta obra gehigarriak eragindako igoera ekonomikoa kontuan hartuta, guztira 1,8 milioikoa da. Aholkularitza juridikoak 0,1 milioi. Udalak obren inguruan egin dituen kanpoko kontsulta juridikoei buruzkoa da puntu hau. Guztira, bi kontzeptuen artean 1,9 milioi izango dira. Birkokatze obrak 1,7 milioiko zenbateko bat. Estadioan eraikitako lokal berria prestatzeko eta moldatzeko horiek izanik kulturetxea, kiloletxea eta Gipuzkoako Futbol Federazioa. Kiroletxeko obrak egiten ari dira eta aurre ikusita dago datorren otsailaren amaieran bukatuko direla. Y para terminar mostramos un cuadro resumen. Bukatzeko laupenta orla bat erakutsiko dugu bizatitan banatuta. Ezkerrean Realak estadioko obra guztietarako ematen duen kostu erainkorra azalduko dugu eta eskuinean inbertsio osoa azalduko dugu. Ezkerreko kuadroan, proiektuaren kostu errealak, 57,9 abiatzen gara proiektu ofizialaren kostua guztira hori baita, eta azaldu dugu. Horri, 14 milioi kenduko dizkiogu administrazio publikoen ekarpenak baitira, eta hala guztira proiektu ofizialaren kostua izango litzateke 43,9 milioikoa. Horri eransten baldin badiogu, proiektu ofizialaren hobekuntzak, 17,1 milioikoa, bestelako koste batzuk ere bai, 1,9, beste birkokatzeko obrak, 1,7koak eta guztira, geratuko litzaiguke, 74,6 milioikoa. Eskuineko kuadroan, Realentzako benetako kostuari dagokionez, aurretik azultuko proiektu ofizialtik abiatuko gara, 47,9, baino, ez diogu horri 14 milioiko kopurorik kentzen. Eta gainerako kontu guztiak erantzen ditugu eta horrela 78,6 milioiko datua ematen zaigu. Bukatzeko gure eskerrona adierazi nahi dugu. Lehenik eta behin, bazkide guztiei eta oroar obraren garapen osoan erakutsitako pazientziagatik eta portaera bikainarengatik. Zaleei, naiz eta eragozpen, deserotasun eta afekzio ugari jasan behar izan dituzten. Eta ondoren, erakunde publikoak, eraikuntza enpresak, gremioak, hornitzaileak eta oroar parte hartu eta lagundu duten pertsonak guztiak. Y además,
porque han cumplido con el notable. Eta gainera, lanak emaitzeko erronka nabarmena bete dutelako, oso epe doituetan, bai partzialak, bai amairakoak, eta eskatutako kalitatearekin. Eta noski, kirol egutegia errespetatuz.